marka asko daude eta prezioak ere farmaziaren arabera diferenteak izan daitezke, baina 5 eta 10 € inguru, osea hor tramo horretan. Oso errixa da, nola egin behar diren, sudurretik sartzen da, baina ez da PCR bat bezala horizontalean sartzen dela barruraino, baizik eta bakarrik sudurraren altuera, 2 zentimetro, 2 eta erdi. Hori ondo bizuloak bizulotan sartu, eta gero makiltxo hori likidotxo batetan edo ondo sartu behar da baita ere, ondo nahastu, eta gero likido horretatik tantatxo bat plaka batean edo jartzen da, ordunaldiko test bat izango balitz bezala. Eta 2 marra aterazkero positiboa izango litzake eta bakar batekin negatiboa. 15 eta 30 minutu artean emango lizuke erantzuna. Positibo eman ezkero, egin behar dutena da 10 egun gelditu etxean, eta anbulategira deitu positiboa zarela jakin dezaten. Eta egia esaten demanda handia egoten ari da, ez genuen espero hainbeste egotea. Eta bukatzen ari dira, ez daude, zaila da lortzea.